Kaixo artistak, hementxe jarraitzen dugu igarkizunekin. Gaur bigarrenari ekingo diogu. Beraz, bigarren igarkizuna janari bat da. Ezetz asmatu. Beroa berria denean, gogorra zahartzean. Egunero ikusten nauzu mahai gainean. Bigarren aldiz. Beroa berria denean, gogorra zahartzean. Egunero ikusten nauzu mahai gainean. Zein da? Pausatu bideoa pentsatzeko. Ea ba, hau pentsatuta zeneukan? Ogia! Zer, gogorra, bai, beroa, justo egin berri dagoenean, bai, ezta? Ogia! Beno, ez dakit hau asmatu duzu, baina lasai, igarkizun pilo bat egingo behitugolako beste bat arte.